Earki gatxik. Earki gatxik zaleok, gabon deizbela. Josean Tolosa ez dakiu ba nun sartu zaigun. Ikusi aldezbe, Josean, nun baiten, akurik. Oke, Earki, lotan. Baina akuri drolak, gora, beti ere. Josean Tolosa. Hemen etxeo, Xavier. Hortxe, zea bil. Gabon ikusentzuleok zemuz ongo. Zea bil, Josean? Hemen txe, gar eskaera polit bat izan diu, eta eskaera hoi betetzeko, holako sekatxarro bat behar diu, Xavier. Ontxo, eta ze egiteko asmoa daukak? Antoniok bialdu ziuk berriozarretik nunbait bakik, txaleta sekak, eta txoko txiki bat momentzekak nola dekoratu ez dakit eta... Behon deiala, Antonio! Eta nola dekoratu ez dakit, orduan guk proposamen txiki bat ingo jo, nola txoko polit bat momentzekak, eta orduan frontoi bat margotuko ju, Xavier, geho soziade txiki bat iteko, geho ikusiko ju. Pilotaleku bat? Oidek, pilotaleku bat margotuko ju. Bai, urrengo urteetan modan jarriko dan dekorazioa, pilotalekuak etxeetan pintatzea. Dudi pare, Xavier, guain bazo feng shui eta holako gauzek zerek moda, baina... Zertzeu modan? Feng shui, onola, eko... Bizeten masajen bat? Oizia, ude eta hartzizkie ba. Horre humedade hartzeko izeko na, Xavier, holako gauzek egon goituk modan. Earki ba, bueno, asingo gaituk orduan. Bai, Xavier, orduan, oidek, inberdekenadek, pintura hartu eta rodillo hartu, eta honea, ionekin, Xavier. Bai, izan ere erakutsiko dizuego. Nola pintatzean izerdik bota gabe. Oida, nola margotu pareta bate izerdik bota gabe, Xavier, Earki? Eta orduan, presatxik. hor jarri pozizion ondo, Xavier, Hemen leku gutxizek hau eta gauzok neiko arriskutsuk izatetuk eta kontu zibili barrazio. Bueno, bai, Earki. Orduan, Xavier, hasteko hilo ingoituk bitxo. Bueno. Seuro gaituk. Kieto. Oain, pixkatik ingo jo. Seguro, Josean? Emakumekin tata golpe emateko, Xavier, Earki. Ta, oain, trukoa hemen da, ikusi. Xavier rodilloa buruztitzeu, pinturakin, eta jarriko hor, lasai, eta orduan gu moitxu beharren, gu zertako moitxu behar du, gu ja, nahiko lana ineko gizonak, orduan da... Azte frontoian lana, ite dio? Olako katxarrokin, berdik lana, Manitu, denok izango zuelako bat etxian. Dudi pare, Xavier, orduan hartu, busti ondo, rodilloa, oidek, pintatu eken seinale, adeko, Xavier. Ta, oain hor jarri, eta guk aurrea eta atzea, Hola. Hola, xe? Oain beste aldea. Oain beste aldea. Eta ez da muiture besua. Antonio, oain kontan. Ondo ie, Xavier, betiseko kolorekin aidek, Xavier, ez zinubaiz rodillo ondo jarri, baina lasai ez teke, ze pasatzen zen bain, beste pasada diko jo. Bigarren eskoa emango ziok, hemen, oain bai kategorin. Oain bai kategorin. Betu? Eta inungo esportzik egin gabe. Ez. Ta askotan esatea, bueno, 2 aldiz, 3 aldiz, 10 aldiz pasa barra alda. Pasako etxuk, katxarrone bateria daken bitartuen, pasa ingo etxuk, Eta gaina, kambio klimatiko antzakota, ez tek txarra, hau elektrikoa dek, ez da? Akurikin kargatu eta fuera. Beste pasada bat, oain ingo ju, Patxeran, presiketzeok. Orduan bakizue, holako katxarra bat ez taldi makezue, alkilatu, hori izate, suministros da holako denak eta izate, jo? Josean, eta akurik zeko menia, arrako emiak. Akurik? Etxekit, ba. Hermafrodita, jo? Hermafroditak aldia. Etxekit, baina politiak. Bueno, igual, dio, obea izate... Txintzat. A ber, guztitzak, Xavier. Bai, guztitzen, oitura bazgauta. Bueno, orduan guk hau dana margotze duen bitarten, zuek segi lasai programa ikusten da, hau laizte izango edo prepatuta, bale? Hemen jo, hola. Xavier, kertena begitik isatuko ja? Bekaina egin nahi. Honekin, Xavier, listo, Eta hola! Hop! Ikanagarria ikusten duzue, txokoa, Earki aprobetxauta. Frontoi bat, labriten reproduzioa zuzenean. Xavier, hemen ezeko, no margotu, baino esan barra, zeok haudek labriteko umeda den da imitazioa dek, Noski, baino imitazioekin jarraituz, benetako imitazioa ingo dugu, Bai, Xavier, zuek ikusten duen bezala oso berde da, eta frontoiak berdek ez ditu sekulaten beti izateie pelotan jokatutako marka, eta horren Olako marka batzuk eta... Tximinia garbitu genuen noen dela gutxi, eta arekin zigin ditu pelotak, eta hemen bat pikean jarriko dugu, pikean. Oidek, oso na, Xavier, oso na. Eta hemen jarri ezakegu txokoa botatako, eta eskapada izan dako bat, hemen, hola, hola.
Eta? Eskapa. Berak eroitzen bere eskapa. Bai, Xabier, oso ona. Eta, ikusten zu, horako imitazio, eta ikia garrantzitsu edek, gero, realismo puntu hori emateko. Realismo magikoa esate zaioko. Oide, oso politikatzek. Eta ikusi besteik etzeok, azkenen, oso xoxoa zan txoko batet, holako pintura pixkat bota. Eta imaginazio pixkatekin, probetxu batea diegu, txoko hori. Eta oso politikatzek, Xabier, oso politika. Eta orain, jakin moldugu, ze probetxu atea dakioken olako toki bat. Bai, ikusi. Ikusi? Ikusten duzuen bezala, erabilpen ugari, eman diezaiokegu txoko honi. Bai, Xabier, adibidez, herri txikitan da frontoiak askotan beteta otekiuk, pelota zalez jokatzen otekiuk, eta orduan olako txoko bat eukitzea etxen, garrantzitsu edek. Hortxe, titinin antzera lurrera forma nago, Josean, forma? Bai, alak, eta betu hemen musen irabazitako txapelketak, eta txokoa ondo betez, askotan alperrik egoten diren txokoak, ederki betetzen du. Oidek eta txapelak isegizele, ire gaztan sartzeko, Xabier. Gio, bai, baziok, timbak jokatzeko eta txoko txiki bat, bai, oide. Horta ni nagusi. Bai, Xabier, hor dago handia bota bonda nik ere batekin, irabazi. Josean, akuriokin zozein berko ju? Beitu, energia begatzen egaitu, Xabier. Hau geota bera hoziek eta martxa hontan, egonai, bazegitzein. Antonio, bai, Keni haua ez, de safari, elefante kakatzea, bai, akuri batzuko bekarrizke, kamika bat, hango beltzako asko korritio mendie, hango akuriketa, bale? Egon gaitxik. Earki, akuri berriekin izango alde, energia gehiago. Pentsatze aldit, bestela. Bueno, gaurko egin deo, Josean, gaur beha baina doktore. Gusto amateiko la eta datorren astean hemen izango gara, earki atxik zaleok, izan untxa. Egon gatxik.